Bueno, egun beste egun batez. Nere kanaleko jarraitzaile izaten guztiri. Gaur kontan behize gure lurretatik kanpoa gailtza. Azkenek urtetan, bakizu Asturias aldea, etorri izan geha, eta, gaurre alaxe daukeu. Gaur etorri galare, Galiziko mugan gailtzen ontan, Taramundi herria. Hortxe goran dau, Taramundi herria. Eta gaur imar dau, La Ruta del Agua edo jartzen do. Vale? Ben, Mazonobo edo auzo badau, eta hementxe dau gaina oso leku polit bat Museo de los Molinos, Errotan museoa edo. Vale? Eran ikusi gendun, bisitatu gendun da, oso polita da, oso gomendagarria da. Vale? Guk kotxe hementxe uzten dau, parkinen justu gainen dau, hemendik berak etxiko geha, eta hortik aurrea ingo du, vale? Hortaz, tira, goazen manekin matea. Hementxe Mazonobo auzoa dau, eta hementxe da hauxe da, dana museoa, Errotan museoa, Espainiko Errota museoi gaundina omen da. Eta oso polita da, hor, artilu, tramankulu eta piloa dara, hau bukaarea da, hortik sartzen da, eta ikusten zuen, ibilbide bat dau prestaut hor bideo batekin sarrera bat, hor tio, oso polita da, eta tramankulu piloa dara ikusteko. Urekin da nola lana ikentzan, garai baten, badirudi ingurun nonta elektrizitatea 80. hamarkadan, noaila omentzan, orduan, nahiko miseri sobrare pasau zuen, da, ean nola bat jate imar bizi aurrea, eta, asko montau zitu nolago historik, eta oso polita, orduan, el mayor museo de los molinos de España, oso polita da, ikusgarria da. Orduan, hemen balin mazaiten, niko mendatzi zuet, vale? Baina, guk gaur La Ruta del Agua oimar, vale? Ordu, venga. Eta giharrak behotzen juteko, hementxe museoa, hemen aldapa gora, bideontan gora, hasiko beha. Eta hementxe aldapan gatozela, hementxe 300 metroin dagon, hementxe eskubia hartuko du, vale? Ikusten duzu, referentzia hartu nahi bat zuen hauze kodigo edo nauken, da? Ruta del Agua, PRAS, pequeños recorridos, Asturias a Mazazpi, vale? Orduan bideo enten izi. Venga, guazen. Eta hemen ja, La Granda deitzen dan lehenengo arrastoa, aztarna ikusten dute. Hau etzik apazar dan, garai bateko fabrikatxon bat edo markautazio gibilbiden, ez di jartzen zer dan. Herri hontan, hor goien zeuden hortan Taramundi edo, 18 artisa uzerek kutxilo gehien. 18! Hortaz, ez ditu bat, dabi. Aldena oso oiko izen barroan hemen, uren da salto asko zeok, eta forja eta onoko burdinola asko zeoan sobrare. Orduan 80 bat izango, pentsatzen jatu 80 bat izango. Eta bide, hemen pinuringo azteek, baina esan behizuet, ez dekela bate oikoa. Asturias zeo gango hien ikusten zuen. Bideon ez dek asko antzamago. Eukaliptoz beteta zeok. Dana eukaliptoa zeok. Hemen kasualia ez, juistu tramontan, pinuri ez zeok, baina hortxe pinu batzu zare, baina ez dek bate oikoa. Hemen gehiena, eukaliptoak. Rago gizu eta aurreago. Eta hemen txe, zubi hau igaroko di hau, Valle del Río Turia, Ruta del Agua. Nahi zuenak, ikusi dik ez du, wikilogen jarri diat argazkia orduna, baina, gu hemen digetozek, hemen diseituko di hau. Dudatxik, eta eukidea hortik gotezan, baina ez, hortik bidegetzok. Hemen merindatzeko leku bat eta bazeok. Baina bidea hemen dixera, bale? Tepitapa, guazen. Eta hemen txe bidean getozela, tramotxoa behize, errepide zein mardio bagora. Bale, hemen, aurre. Eta nik nahikoa esatea pinu iztaula, dana eukaliptoa dala, hemen behiz, dana gaztina zeok, kasualidadea.
bailara ontantxe, gaztina zeu ikera gare. Eta eukalipto, joan behiz, bailara ontaztia digustan. Bueno, Asturiasen orokorra dek, Dane nila, haotxo autobia noalare, ikusitek, dana, ezker eskubia. Eta kanta hori nizan nire baietz. Dan eukaliptoa zeok. Baina, bueno, hementxe, urritzek eta bazere galde guztitan, gaztinea, kiston pila zeok. Asko zeo gaztinea, hemen. Zia emango do baino. Hala, venga, tipita pagoen, bidez gozak. Bueno, eta hementxe bide zein da 200 metro. Hementxe eta espiderauko beha eskubia, bale? Hemen eur jauzi badau. Kaskada de la Salgueira edo jartzen dona, bale? Kilometrotxoa da gora igoteko. Mendi gora ingo dugu, bale? Venga. Bueno, lehena esan badiat ez da espinu bat, jo. Beha zuzue. Oin dana pinu ez dugu, tal. Bueno, bidea atxegina ematei dela, bale? Oso atxegina. Pinua eta gaztina. Ez dago ikoa, Ez dago ate horikoa pinua. Esan honik Asturiasen, ez dela hemen dia aparte, inun ikusi gehiago. Baina, hitze jamarranek. Da pinu ez egomen. Eta gaztina, kriston pila zeu baitar hemen. Ikearri. Baina, bueno. Eta gero hau dek, haitze, hau haitzek. Haitze, bueno, danetiz hemen izene, Asturiasen kriston natura, zeu mendie, basoa, amai gabek. Zerek, bueno, bidea, oso atxeginak, venga. Hau egun berotan daiteko zea goxoadek, hilbide goxoadek, hemen. Gaur urgutxi zeok eta alare freskura notatu itendek, mentxe biden guatzak eta presko batzek. Bueno, hemen gertatzen jukela, zuaitzek biden gainero eta bide heldulegu gauzu eta. Bueno, aldien bezala konpondu die, momentu baten bidea bintzet udako jende diteko muko usteko eta pentsatzea tenboak ina konponduko diela bize. Baso asko zeok hemen da eta bueno, zuaitze gero itza oikoa dek, uste zuak dana usta zeok gero ita hemen nahi zuaitzek. Bueno, aldapa txikiatzeok, baina bueno, zaitu mukatzek hasi gara. Eta 8 honekin da guztu haitendek. Bueno, eta bentxe urjauzia iristen nahi eztegen ontan. Hortxe zeo gainen. Zubitxoa igaro. Horrek uste hau lehen nauko zubitxoat, nahiko prekarioa da lematek. Eta bueno, atzeneko metrok errekan ezkarretik ingizio. Bueno, eta bentxe urjauzia. Penadek, boixe, abuztu edek, eta etxe gurik apenas. Haur askokin ikusgarra izango gehi izan. Urgutxi zeok, horti iroitzenak, hemen dietorriko balitz, gehi izan ikusgarra izango, baina bueno. Albazu hemen, bueno, ebi egualdi udaberrein udazken enola etorri, Ondi gure daula, noaintzeok oso gutxi, baina esatizu eta benetan ikusgarri izangoek. Negun etorri ezkeo, udaberrein udazkenen. Oso gutxi. Hauxe epa. Kaskada Salgueiras. Deitzen dara. Hala, buelta eta bera. Bueno, hementxe goitik buelta egin deu, urjauziek grabatu egin deu, eta behize bera jetxi, eta bide noin aurre jarraituko du, bale? Zuek nahi bazuen motzagoin, urjauzie kilometro atola da jutea, espazio egin nahi, etorri eta beste
Asbeigas o beste herri horta jun behar du. Beste herritxo bat inguratzen gara. Moment, tramoat bideen goat behintzat, bale? Venga ba. Bueno, eta hemen erdibideko lekutxo batea jatzen gara, aldapan gora gatozela. Ez da gartzen da. Esquíos. Es una pequeña aldea colgada en la ladera, un balcón desde el que se contemplan espectaculares vistas del valle del río Turia. Toma su nombre de las ardillas. Esquío es conocido en la zona este pequeño mamífero abundante en el entorno boscoso que la rodea. Uxe. Kateagorria. Esquío. Vale. Museo bat, museo etnografiko bat da oso obrare. Hementxe. Uxe. Mira, ze bailara politxe. Ze leku, Hauxe da. Conjunto etnografikoa da. Bueno, hor artisau batek lan egiten do, eta, bueno, bidea horti da, gero, baina. Bueno, guk, mendixe jarraituko da. Ba, hementxe, eskio sekontan, artisau bat dau, Kutxillo goiten ditun artisau bat, esaten izuen, Taramund inguru honetan 18 artisau omendare. Ikusgarri. Bueno, hauen produzio industriala, oso industriala ez da izango, baina. Ba, bueno. Mira, kangaz duen izan horreok, besta mota bateko die. Hemen die laukiluzek. Eta kangaz inguru hortan die karratuk. Hemen laukiluzek, bueno. Ba, bailara desberdinak, goitxura desberdinak. Vale. Gu hementxe, tipi-tapa bide honetan, bagoat horre. Bueno, ba, puntu honetan txe, bide luze edo motza nahi dan erabaki behar da. Vale? Guk teixoixen bazkari daukegu, baina, bueno, inber dugu. Beigazea jun, beigazetik teixoixea eta bueltetuko ga, vale? Orduan, puntu honetan eskubi hartuko dugu. Vale? Mendik, teixoixea, beigaz aldea, guat eskubiti, bale? Venga, guatzen. Bueno, zona hau behintzat, itzaletan da, eta leku jarra. Presko-preskoa, eta itzalen. Jo bueltan, a ber, itzala euskie edo zer dan. Hemen behintzat, goxo bat. Beigaz aldea. Bueno, eta hemen txebiden ikustezu, Ba, hoxe, aldapa gorak, aldapa bera txikik, aldapa txiki dare, baina, bueno, bidea oso atsegine, esan. Parte handie itzalen egiten dugu. Zati dena da, zuaizpen. Bueno, bestatzutan euskitan da. Bueno, Asturias edauke natura, nahi zuen guztia, guztia zuen bidezkak men zelekutan, Zoi de politiak. Hala ere, udaberreino udazken eiteko beto. Hemen pixat berokin itxosia marragatzata. Eta buru gutxita. Venga. Hemen egi esan, urtaroko desberdin baten etorri ezkio ikusgarri izango dau. Bagarrik gu udan etorria, eta, bueno, ia ez da uri, baina hau udazkeneneo udaberrin ikusgarri izango da, egizan. Hala? Ikusgarri, Bagarrik, bueno, higadura eta importantea da, baita ere. Hala, aurrera zaituko du. Hemen ikusten duzu, ze bidea da hau. Amildi geharra da hemen egoiti bera, Baina, bueno, ondo garbituta, ondo mantenduta, bidea txegin. Dana gora eta bera pixate, bueno, mendin perfila izaituz, zerrezkute iskin guztietan ebueltak eta emanez. Baina, bueno, ikusten duzu, oso boli dala, ikustazu, Gorosti etope baita ere. Zer edo, aitze. Hemen aitze behiz. Asturias alde honetan danetizok. Oina aiztin gerek. Aizti, gorosti,
Aztinea, biza. Tope. Eta, bueno, boixe. Aurki Asbeigas, deitzen den herriska horta ingura ailatuko izek. Vale? Bueno, eta hementxe Asbeigas herriska honta iristen. Bea, kotxeen etortzea badao. Usten duzu, parkeina handi bat, eta bea, erlegor. Ala, bida. Zaleku. Erritxo, ez etxegi politek. Kurioso, arbelagin, teilatue. Bueno, arbela, bai. Nik izango nuke arbela, hala. Kurioso leku, Baten do, Pirineotako antzeko lekuk. Beigas. Mira. Hauxea Beigas. Baina bidek horti bialtzen gaitu. Bueno, hemen jatetxeak eta, bueno, badar hemen leku baina, bueno, bideak hemen bialtzen gaitu ba. Mendik aurre bialtzen gaitu bideak. Bai, ruta helagoa eitiko bide honek. Bueno, baguzo eikingo da. Bueno, kotxeen etortza bada honea. Ikustezu, da, horze kurioso. Hala, bagu, aurra, hemen leku kurioso guain igolago lekutan, Prohibido el paso. Arkitektura, Lehen nagotako etxe galkarri lotutata. Arbelezko teilatuk. Sí? Arbela. Hala, tipitapa horra. Bueno, eta hortixe gatoz, horre moka utxikatin, maitxeok eta dare. Eliza bat, Nuestra Señora de las Nieves, hortxe jartzea. Nuestra Señora de las Nieves, Eliza. Aldeuza Eliza, nik zagit. Subentzio, gozeontzien, hemen, no? Jate behitzen eugo eta Elizain. Bueno, bidetxoa zaituko dugu, bale? Venga. Bueno, eta hementxe, zubi igaroko dugu, hortxe Eliza utzi dugu. Hementxe batan deitzen den. Zubia igaro eta ezkerre hartuko dugu, hortik gautza, bale? Bueno, hemendik, aruntza. Bueno, eta hementxe, bidegurutze honetan ezkerretik hartuko dugu beheraka. Beherak hartu eta geroan jendea daun kotxea dauneko hartan eskubia behize eta aruntza. Mendi horri buelta eman behar dugu eta mendi horren atzeeko atzen daun errizkia hon barga. Eta iso. Venga. Bueno, ikusi zazue, hauxe da. Abeigas edo errizkia hau. Jatetxea eta agroturismoa eta holagok. Bilatu zazue pixkeate interneten, seguro informazioa bada hola. Kuriosoa, lekua, baietz. Oso politia. El puente resiste. El puente resiste jartzeo, kotxeentzako. Ze kuriosa, vale? Baina guk, gure bilbidea hortio. Ze politia, Ze politia nau. Hortixe etorria, hortio, tapa. Baina hoxe, lau etxe. Eta hemen jartzen du, el puente resiste. El puente resiste. Hala. Bueno, eta Asbeigaztik badatoz, lehen hau horti etorria,
Hortxe nunbait, momentun baten ikusten zen, bale? Oin ematu ia behize, eskubialdea hartzen deula. Bale, eskubialdea sartzen, deitzalen da guztua bat. Ez, inberdego gola, ez buelta gola, xirrizku ginez. Bale, itzalen guztua. Hala. Bueno, eta hemen abeigaz horti gatoz, bale? Eta guain ja, hor, mendixka hortan atzeko herriak mara, tuixo edo hortan. Guk egin dugu goizen, hortxion besta errizkatxoat nola zan, oi, Eskioz. Eskioz errizkia goizen, hortik gabitu bat, eta hor abeigaz ikusi dugu, eta guain behizea, mendi horrega bat, bale? Udea da bero, ez du ematen, zati uzki handik ez da, baina sargori da. Eta izea guantxea zio pitima, baina hor, aran hortan itxua gehatzek. Hene. Zer da? Venga, prozesionaria. Gendin barko zuen. Bueno. Eta hau jakintzazuela, ez dakit ikusi zuen, baina el río Turia da, bale? Hemen beheran dijona da, río Turia, ez dakit sonatzei zuen. Eta, bueno, ez da ezer pasau, hor garratxik eta etzan prozesionaria bat, hartxikiatzen, normal. Hortxe, hau da, el río Turia. Bale? Goizen hor ikusten gendun, bide motza o luzea banatzeko, gu hortik egin dugu. Pam, da hemen digatoz. Eta bain, teixoz beste erritxo batea ailatuko beha, berze muzkoa den. Vale? Bueno, eta hemen txegatozela bidezka hontan, bidea gurutzatzen dugu. Eta behize, teixoiz edo bide hontan txe, ezten geha. Eta hemen txeia, saitxun geha, teixoiz errizka hontan. Ja gutxi falta. Bueno, eta hemen txeia goiti bera gatozela, bide gurutze batea biltzen gatoz, gero hemendik zirkularra hemendik bueltatuko da, baina guain hemendik gatoz. Hala, behar zazue, guain aldatu bargea, teixoz herriska, behiran nola zan, garai baten. Eta bain ikusiko dugu, gaur honen nola daun, bale? Nola daun ikusiko dugu. Hala. Zerre bat dagoen, baitez beteta dagoen. Hala, hemen dixeia, teixo zonta. Kotxene etorri daiki horre, hortxe da kotxen parkina. Eta, bueno, ibilbidea 100 metrokoa, horre esi. Bueno, eta hemen txe, teixo iserria aliatzen ja. Vale. Mesu egiten du, sobrare. Men asto baten ipurdik ongi etorri ematen dio. Vale. Ikusi zazue, eta isoz, abar, zer errizka da, no. Museo, restaurante, arreikin da nola da beninda. Bide, hemen bai daula horreo, karratue. Hau dia, aleg eta gordetzekok, arratuiak eta ez harrapatzeko. Eta bakizu ez, nola egiten zuen, baina gaur honen ez da ondo, baina jartzen zuen posten da honen tarten hau, txapalau, arratoiak eta xaguk azpitik ezin du, buruz bera oinez ibili orduan, ero egiten zien, tornarratos deitzen zaio horre. Beira, lekutxo hau. Beha, horre hoi eta horre hau desberdine da. Hemen labea eta Bida, jateko leku hemen, ze leku politia. Gustan dazue? Bida. Jatetxea. Leku, Ze leku politia baiet? Leku beharra, mira, sardo, preskaten hor.
Hauxe da, Teixoiz. Museo bat badago. Behi deutzazue beste angelu batetik ze politia dan hau. Ze politia dan herri hau beste angelu batetatik. Hor erari eta eukitzen du ezea, preskatzen. Zoragarria, leku. Oso politia. Behi deutzazue nun jan bar duen. Estalpe hortan, leku txulo hontan, ze leku politia dan. Eta gero hor, bisitatxo bat dago. Rota bat, edo ikusten da, berzer da, noi? Bueno, eta bazkaltzeko, hemen lekutxoa, hartu dugu, estalpea bezala dau. Leku goxoa, abertzen muz jaten duen, pintea dana gona hauke. Eta gero, bisita bat dago gortxe. Hor, ez dakit, museo bat, edo zerro erakustaldin bat egiten dugu. Abertzen muz. Bueno, eta hemen bestaleko bat etorri geha Teixoz herri hontan, bertan, teiatupe hontan, chorizoa la sidra edo eta taula mixta, embutidos y quesos. Así que, sardo pixatekin. Hala, honein. Venga. Bueno, eta hemen nola ez, Asturiasen, katxokoa. Hau da zati bat, noski. Irutati bat. Ja, ventilatu dugu. Hemen gau txikigoa zen, baina... Bi katxokoekin lau persona. Jaten. Hala. Así que, honein. Bide, hemen, bazkaltzen, ingurontan bilatu diau. Sardoadek, Asturiarra, baina nahiko naziok. Eta besta atatentzia dekizukena laburu daukala. Gusten gendo lau, euskaldune bala, baina sidra soiero edo sidra natural soiero eta euskaldune jartzen dik egitea. Laburu, etzik, no, tira. Goxea zeok, ni ez nagola sardo Asturias zalea, baina nahiko naziok. Bueno, eta bukatzeko nola gazta tarta, eston pintea daugela, estona gaina, eta arroz esnean, hemen, ez da likidoi, hola, kremoso, abezela jartzen Asturiasen, oso fama handi dugu, Así que... Hala, gozek ez gehatzen. Eta hemen pixkat kanpo aixagotik grabauta ze hau, auzo hau, Teixoz hau, ze politia, ze leku. Eta bikain jaten da, guk hortxe jandegu, estalpe hortan da, kategori, da prezio oso ondo, bintzako katxopoita bat €18, gazta eta urdea azpiko onda platero eta bada €14, oso ondo jatea ben. Eta guen, bisita gidatua dago hortxe. Primerako lekua. 8 inin barra dauleko hartzeko alara, Ben bilako zu, interneten da bilako ituzu behien zeak, elbidek eta. Beti ikustezu, kompleto egoten dala restaurantea, bale? Hauxe leku ejan deuna, oso leku politia. Ikustazu ez, xarma lehenauko. Ikusten da bizi eman diorela. Eta oin daukeu hementxe bisita gidatuat. Hementxe daukeu, hemen ez dakit ba, errotea edo ez dakit zardan. Behire uzazu. Hementxe dau bisita gidatutxo eta imarra dena. Abaztea ikusten dira. Hemen ebado bat zerbait, Nada, hemen. Bueno, giak esplikatzen dunez, badirudi 18. mendean hasi ziela, hemen Teixoiz
hontan lan aiken, Euskal Herritik etorritako perratzaileek eakutsitako teknikak aplikauz, mekanizazioa aplikauz, Euskal Herritik etorri bentzien, da hemen aplikatzen hasi bentzien. Gero ja, 20. menden ja, fabrika handik sortu zienen ja, hemengo artisau lanak eta, indarra galdu zola, eta, ja, 1980 ingurun edo, 79 itxio mentzuen hau, eta 84 edo museo bezala pixkate gordetzen saiatzen hasi mentzien. Espainiko lehenengotako hemen da. Turismo rurala taramundin hasitala lehenengoa 84 da, hauek dela. A ver, baina zer da. Se buscase trabajar el metal como una forma de vida muy lucrativa. Por otro lado, no hay que olvidar en la zona en la que estamos. Esta gente, si hablamos del siglo XVIII y hasta el siglo XX, va a ser exactamente igual, pero el llenado se mantiene, el agua siempre sale de la misma forma. De esta forma el molino ya está en marcha, gira de forma constante, va girando de una manera totalmente ágil, y aquí destacamos que de las aspas de abajo se engancha a través del eje la piedra, la que está girando, pero a su vez se engancha esta parte final, donde destacamos esta pieza que golpea y dosifica el grano hacia el interior. De esta forma, aquí no hace falta vigilar, el agua simplemente al pasar va dosificando el grano, va moliéndolo y va trabajando de una forma totalmente. Fueron pensadas para todo tipo de herramientas, todo tipo de utensilios, pero que había un problema, eran unas piedras que se movían de esta manera, el agua baja con fuerza, mueve las aspas, pero también mueve la piedra. Aquí hay que tocarla porque la piedra va a girar sola. La cuestión está en que como hay que taparlas de agua para evitar calentazo que se está apilando, por este canal se recoge parte de las aspas para que, como veis, ya ahí va la piedra joder. Cualquier tipo de herramienta, el tiempo que haga falta, tantas como nos pongan a la cama. Así que, para ver. Hemen zorrotzeko harri martxan jartzen zuen, zorko dinamo batekin hemen bombilla bat martxan, dana urekin. 80. hamarkadan, aila momentzan honea argindarra, baina hauek 30. hamarkadatik momentzuk jainea. Baina, oso limitatu. Eta hemen, garai bateko dinamoa urekin, nola moitzen tan, elektrizidea nola ematen zan. Eta gomen da batan, artila lantzekoa. Miratzen du eta margarren urtean euzio mentzan eitez, lantzez. Mailukin jotzen bezala, joma. Hauxe batana, hemen jotzeko, eta hemen beste zerbait dago. Ziga zerbait dago. Joan ikusi gortia, ustobrare burnie lantzeko mailue, o ziga zerbait. Ondarro. Y aquí nos encontramos ya en el interior de este mazo, en el interior de esta herrería, donde veremos cómo esta mecanizada se conoce el efecto Venturi, para que el agua consiga arrastrar consigo el aire que está llegando hacia la fragua y que anima la llama de forma constante para calentar el metal de forma única. Efekto Venturikin, ure korritzen zonen, haizea hunditzen zen. Con mucha fuerza para que el agua al bajar arrastre aire por sus vertical que son organizadas hacia la altura de la cama. De esta forma, el agua circula aire de caída y llega un punto a cómo poder trabajar un poquito fuerte.
Bueno, eta hemen danen janai bazue eta bueno, bisitak idatu eta nahi bazue, hemen txeda conjunto etnográfico de Ostoixoso jartzen du, vale? Hemen txedau, gidakin egiten da bisitea, hemen txeda, ostoixos.es, hemen txeda, vale? Tienen gida bisitak idatu eta leku politiontan jatea, horrazpino, oso leku politia, oso gomendagarri, vale? Así que, mira, besta gauzatxot, ekutsi zuetena. Mendibueltea eta jango xoa, vale? Ea ba guztoko zuen informazio txau. Bueno, eta hemen txe beize, teixo isontatik, bagoat, leku politia. Jatekore leku politia, vale? Ikusizazue, Asturiasko leku mendin barrun, henien lekuok, ze leku politia egin, vale? Venga ba, torrian bidetik bagoatza. Bueno, eta jetxidio bezala, bide gurutze arte, bide eski honta, vale? Kotxen etorre dik honea, parkine hortxe dau, kotxe utzi hor da, bueno, 200 metro. Bide, vale? Oso leku politia. Venga, gugain zirkularreteko, mendio, aurre. Bueno, eta guain zirkularra seitzeko, teixoizetik hortik gatoz, lehena omendi behera etxigea, toinengo duna da hemen digu. Vale. Eskioze, vale? Bide gurutzontan teixoizea juten da, ni guain eskioze jumanez, baina abeigazetik gatoz, vale? Hortik abeigase, hortik etorri gau, vale? Eta guain, hemen diguatz, vale? Hemen aldaba pixkateuko dugu gora. Venga. Bueno, teixoizetik beherak agatoz, bide baten behera jetxigea, eta bain, metro batzuk errepiden sartu geha. Vale, hor aurre esago. Behize, pasatuko geha, bidea hartuko dugu. Vale, ustezue jende gehiago da idea. Hala ba. Abi da antxe da. Antxe gurutza da jende. Bueno, eta 100 metro egin ditugu errepiden, eta hementxe gora batzala, eskubiaka, hementxe dau, txuri eta hori ebide guztien jarretzen egian, PRAS 17 ondan. Bere ingo dugu, pena zati, oen bere egin egin guzti, gora inbarrauko, bueno, pena, hola da natura, hola, venga. Bueno, eta guain, zubitxo batea elegatzen dira. Gora gaudala Rio Turia, vale? Rio Turia. Kustazue, ze bidetxo politia? Dana itzalpe magarri gaur bero egiteola. Nahiko beroa. Toi, errekondon gare eta, bueno, ez eta zun pixan antzematea, baina. Bero da. Bero da, deixente bero da, egizan, vale? Bueno, ba, zubia bigarroko dugu. Eta ia hemen gora aldapa gora zikoa, vale? Markazio ipe. Vale, bain, tipitapa hartu ritmo bat eta venga gora, vale? Venga, ba. Bueno, ikusten duzu, Men lehen hau, ibilbide motza eta luzea banatzen zaneko puntua, iristen nahi gara. Aldapatxo gara hor, pixatar nazestuka hartza, hortxe da, bide gurutza goizen banando gehan. Vale, montxaiatuko gara. Bueno, eta hemen isagatoz. Vale, goizen hortik hartu du behigazea, buelta guztien deu, teixosia, eta teixoizetik hemen, behize, leku ontaxe gatoz. Eta hemen dia bera, Mazonobo, eta edo Taramundia. Segun nundia bitzen zaten. Vale? Venga. Bueno. Boixe. Oain dazket, 3 kilometro eskaz, kotxeaino.
baina dana garrapidetik eta ia aldapabera dana esateko. Vale. Eta hoxe, hementxe zea bat zen. Artisau bat. Bat ematek zen kutsillo mateo zidiola. Zatizuet, 18 artisau omendar hemen. M. Lombardia. Artesano de kutsilleria. Bueno, bakizue. Hau ikia bali mazatuztete, bakizue aukerea daukizue. Vale. Eta bueno, ikustean ez jendeak egiten du kotxea ekarri honein. Baitare, bueno, motza baina ibaz, Euski asko ez da baino dau. Sargori oso, oso pixue. Pixure. Eta auzu hausia zan, eskioz. Vale? Eskioz. Prohibido aparkar, hemen buelte emateko bagarri guztien. Eskioz. Bueno, eta hemen digiseia, bera guatz etorreian bidetia. Bueno, eta goizen, ur jauzia, ba hemen dixe indeu bidea. Dixe goizen etorri gaurtik, eta hemen digora ur jauzia. Inetzen ura hondi, orduan, Salagueira. Kaskada de la Salagueira. Hortik indegu izen. Baina, bueno. Ibilbidea gobea dezue, udan etorri partez. Uda berria, udazkena, ure da ongare goten. Hobeto. Tiko horrein jogun aldapatxoa daula eta ia urtxo horreta da txikat ikusteko. Pixkate. Bueno. Etxitxaitu espektatibak, espektatiba hundik juten zera eta prom! Espero dezu zerbait nola kurioso ikustea eta... Vale. Bueno, hementxe, lehenako bidetik, gora egoen lekutik, behera. Bueno, eta hemen... Eize bidetik atakoa bide xurra. Vale. Hauxe data, oizen, igodon bidezka. Taramundi aldea batz. Vale. Venga. Bueno, eta hementxe ja bidea uzten. Ruta del agua hementxe hasi guk, bueno, berexago baino. Lehenengo tramo hau errepideen egin dugu, ja hortxe, kotxea hemen ikusitzen. Vale, orduan, hemen dixi hasi dugu izan, eta hementxe bukoko dugu, bueno, kotxeen bila horre jongo gara, baina hortxe ikusiko da. Vale. Orduan, boi, zaitun ja, buka hoiten da. Bueno, eta hemen digan urrutia, Taramundi herria ikusitzen da, bale? Oida hemengo inguru herria ondintxona. Hemen ingurun balima zailtzete, etorrez ez dut, bueno, mezido, gauza asko dauzke ikusteko, beha kuriosoa da, inguruna politia da, informazio bulegon gauza pilo bat, informazio pilo bat emate izue, ze bisita doik ezun, hemen oantxe museoa dau, Errotan museoa, Espainiko, Errotan musoi gaundina da. Aukere balin bau ezue, ni gomendatzea itzatzen. Eta hortxe goien dau informazio bulegoa, bale? Taramundi hortxe gainen gehatzen dana. Gero artisauek bisitatu daitezke, Taramundin, kutsillo geteituen artisauek, gaztandegi batzu dare, hemengo gaztak ikeragarri egitetuenak, orduan, bueno, aukere balin bazue, hortxe. Bisita hor da, horko turismo bulegon, datu gartu. Gu hementxe hortxe, horre, mazti hori dan lekue, hoixe da, Jesus zangoet, Errotan museoa hoixe da, oantxe ikusiko zu. Hementxe, Errotan museoa. Ikusi izazue, museoen rutea, hortxe da, hortxe sartzen da, eta, bueno, ibilbide oso politia dago. Nik gomendatzea izu eta bitea, oso politia, unmegin da, oso ondo pasatzen da, mekanismo pilo badare, eta, bueno, angur pila hundie, hor barrun gauza desberdinek, hemen bai, azterketa txikia bezala jartzen dizu, eta umentzako premio txikia, eta, bueno, ondo montatu dauki, bale? Eta, bueno, guia buka hoiten dugu, bale? Hortxe goien kotxea parkauta, eta buka hoiten dugu. Bueno, eta gaurko zkitxo, bale? Gaurkoare bukatu dugu, bale? Gaurre bero jota bukatu dugu, izardi baten, gaurko rutea, ba hoxe, Asturiasen, bakazioetan hemen gare, orduan hemen txein dugu. PRAS 17.
ruta helagoa edo. Ea gustatzen zazuen, ea gustoko izan dezuen mintzat, bale? Eta bakizue, me gustai eta arpidetu, bale? Aber danon arte pixka eta euskeria normalizatzen duen hemen saren, bale? Venga ba, urrungo arte, agur. Bueno, eta esan dizuten bezala oso politezala, estra bezala, hemen atera aurreko egun baten bisitatu ingenuen, da hemen atera dituten argazkitxo batzukeo jartzen dizkizu, bale? Rutatik aparte izango ditzakeo, bale? Naiz da bidean gehatzen da. Venga, ea gustatzen zezkizuen barrutia. Pero esto tarda mucho en dar muchos golpes. Pero muy poco tiempo. Badijo gora. Ara.
Bueno, eta hemen Taramundi herrin bestaleko bat etorria. Museo de la Cuchillería. Aurreko baten atea sartu ginen eta bueno, ez daukete grabauta, baina bueno. Kanpotiko erakutsiko izuet, bale? Hortxe dugu. Hemen herri hontan, horre xago, 100 metrota. Eta bueno, hemen Museo de la Cuchillería hontan. Erakustaldiak etola dukie. Espainiko eta munduko zei kutxilio gaundina hau daukie. 7 metro terdi. Forjauta. Bueno, kurioso. Hemen erakustaldiarik nahi dio bain da. Hala ba, gustatzen zuen aurre. Para los mangos. Eso es dentro de la superficie. Vale, bueno, pues como veis ya está prácticamente amarillo. Entonces en esta primera carga siempre vamos a empezar a trabajar zona de punta. Y en siguientes cargas ya tenemos que ir estirando la pletina para darle forma tanto a la hoja como al filo. Yo voy a hacer punta recta. Como digo, la punta recta es quizá la más común aquí en Taramundi. Y como veis, se enfría súper rápido. Ya lo tendríamos frío. Vale, así ya nos podría valer. Entonces veis que he empezado a darle ese poquito de forma. En realidad la punta recta sería así. Lo que pasa es que ahora tenemos que ir estirando de aquí. Entonces ahora sí que sería un proceso bastante repetitivo. Tenemos que ir calentando, trabajando en el yunque así sucesivamente, hasta conseguir algo como esto. Antes os lo enseñé así, pero fijaros, aquí aparte de la punta ya está muchísimo más estirada, la pletina ya tiene forma de hoja. Ahora lo que hay que hacer es separar la hoja del resto de la pletina. Para eso calentaríamos esta vez con un naranja, sería suficiente. Y con esta pieza de aquí, que le llamamos talladeira, que funciona como una cuchilla. Lo pondríamos aquí. Golpes de martillo, al estar la hoja caliente se iría cortando. Con lo cual ya nos queda la hoja forjada, que nos quedaría en un primer momento algo similar a esto. Y ahora, antes de continuar con la hoja, pasamos al mango. Y para el mango